guztioi. Eskerrik asko Amaia, aurkezpenagatik. Eskerrik asko ere, gonbitea luzatu didan elkargoari, Arabako elkargoari eta fakultateari, lan harreman eta gizarte langintzako fakultateari. Baita etorri zareten guztioi, profesionalei, ikasleei ere, denok bilatu behar dezuelako tarte bat bertaratu ahal izateko. Beraz, eskerrik asko. Eta Amaiak komentatu duen bezala, nire ponentzia erdiratuko da batez ere gainbegiratzean, bai? Ulertzen dugulako, gu gainbegiratzearekin lan egiten dugunean, batez ere ulertzen dugu praxi profesionala hobetzeko tresna bezala, ez? Baina horren barruan, badauka atal zehatz bat autozaintza edo norbere buruaren zaintza egiteko oso baliagarria zuertatu ahal dena, bai? Hasi baino lehen, garrantzitsua iruditu zait, aipatzea pixkat zerren inguruan arituko naizen hitz egiten, bai? Orduan, lehenik eta behin, naiz eta gehiengoak jakingo dezuen gainbegiratzea zer den, holako marko txiki bat egingo dut zer den gainbegiratzea, edo batez ere nola guk ulertzen dugun ere, ez? Eta, aprobetxatzen dut ere momentu hau, batez ere txarori eskerrak emateko bera delako hemen dagoena, baina baita Miren Ariño eta Ainhoa Berasaluze, beraiek gerturatu nindutelako ni gainbegiratzearen mundu honetara, bai? Orduan, gainbegiratzeak ere bere bilakaera izan du, eta guk horren erabilera zehatz bat egin dugu, kontatuko dizuedan bezala, eta orduan pixkat hortik joango da nire enkuadrea, ez? Gero, sartuko naiz pixkat ikustera ere jatorria eta bilakaera historikoa gizarte langintzan, nun daude hastapenak, gainbegiratze honena, eta zein bilakaera izan du. Gero, bi esparrutan sartuko naiz ere, gainbegiratzea batez ere bi esparru hauetan garatu delako, edo bere bilakaera izan duelako, ez? Alde batetik hezkuntzan, ikasketetan, hezkuntza gainbegiratzeari buruz arituko naiz, eta beste alde batetik gainbegiratze profesionala edo esparru profesionalean izan duen bilakaera ikusiko dugu. Ja amaitzen joateko IEPHG eredua aurkeztuko dizuet, horrela esan da, ez da oso ondo ulertzen ez, baina izango litzateke ikerketa ekintza parte hartzailea eta gu gainbegiratzea gehitzen diogu honi. Eta, aurrerago ikusiko dugu, baina ulertzen duguna da, gainbegiratzea ere izan daitekeela tresna bat ezagutza sortzeko, ikerketa egiteko eta ezagutza sortzeko. Eta horren bidez, jardun profesionala hobetzeko eta bide batez ere autozaintza hori bermatzeko. Eta batez ere autozaintza hau lortuko genuke guk erabiltzen dugun ardatzetariko baten bidez, horregatik azken puntua izango litzateke pertsona barruko ardatza, ikusiko duzuen bezala guk egoerak aztertzerakoan, egoerak esaten dudanean, gizarte langile hoi eguneroko lanean zailtasunezkoak edo gatazkatsuak zuertatzen zaizkigun egoerak hartatzerakoan, halako egoerak aurkezten ditugu, ez, gainbegiratze espazioetan, gero azalduko dizuedan bezala, eta horiek aztertzeko ardatz desberdinak erabiltzen ditugu. Horietako bat da pertsona barruko ardatza edo intrapertsonala deitzen dioguna, eta estuki lotuta egongo litzateke gaur daukagun gai honekin, ez? Jardunaldi honetan lantzen ari garen norbere burua zaintzea edo autozaintzaren gai honekin. Orduan, pixkat eskema hori izango da. Orduan, gainbegiratzea zer da? Etimologikoki hasten baldin bagara aztertzen, etorriko litzateke supervisar, gaztelerako supervisar hitzetik, bai? Eta aldi berean, hitz hau latineko super, gainetik esan nahiko lukeena, eta bidere, ikusi hitzetatik etorriko litzateke, bai? Orduan, zer bilatzen da? Nolabait gure egunerokoan murgilduta gauden eskema horietatik pixka bat atera eta beste begirada bat lortzea, korapilatsuak edo gatazkatsuak, zailtasunezkoak, dilema eragiten diguten egoera horiek hausnartzerakoan, ez? Gainbegiratze espazioetan, esan dizuedan bezala, hori egiten delako, ez?
Egongo litzateke, behintzat guk erabiltzen dugun gainbegiratze, bueno, honetan ezin naiz sartu, baina gainbegiratze eredu desberdinak eta daude, eta, bueno, tradizionalki behintzat superbizarritz honek bai izan du olako konotazio nahiko kontrolari lotutakoa edo, ez? Orduan guk ulertzen dugu gainbegiratzea kontrol zentzu horretatik epaiketatik urrun, bai? Eta horregatik batzuetan ere erabili izan dugun adiera izan da supervision, bai? Hori parentesi artean jarrita, supervision izaten jarraitzen duelako, baina aldi berean ematen digulako, hori, geure ikuspuntu hori gainditzea edo bilatzen duela guk erabiltzen dugun gainbegiratze kontzeptu honek, bai? Orduan, hori ez, gure eskemetatik harago begiratzea pixkat marrazkiak erakusten duen bezala, ez? Bilduko ginateke, eta honetan ere gainbegiratzeak bakarka egin daitezke, taldean egin daitezke, baina batez ere taldekoan erdiratuta, bilduko ginateke espazio batetan profesional desberdinak, eta partekatuko genituzke gure egunerokoan, gure praxi profesionalean hartatzeko zailak zuertatu zaizkigun egoerak, ondo eragiten digutenak nolabait, horiek partekatu, era kolektiboan hausnartu horien inguruan, eta nolabait lortu, saioa burutu aurretik geneukan ikuspegi motz hori zabaltzea, bestera batetara begiratzea, hori izango litzateke, pixkat gainbegiratzeak bilatuko lukeena. Eta, hemen aurkezpenak, instituzionaldetik aurkezpenak egiterakoan ere, atera da pixkat, ez? Gizarte langintza da profesio bat laguntzari oso lotuta dagoena, eta ulertzen dugu, lehenengo norberak egon behar duela ondo zainduta, gero besteak ere ondo hartatzeko, ondo zaintzeko. Horregatik, ulertzen dugu gainbegiratzea tresna bat bezala norbera zaindu ahal izateko eta besteak hobeto zaindu ahal izateko ere. Orduan, horrekin, pixkat, espero dut gainbegiratzea nola ulertzen dugun argi gelditu izango zaizuela, eta pasako nitzateke jatorria eta bilakaera historikoa ikustera gainbegiratzearena, bai? Orduan, hastapenak 19. mende amaieran kokatuko genituzke, Ingalaterran, ziurrenik ezagutzen duzuen eta askotan ezagutu duzuen Charity Organization Society edo COS erakundearen baitan. COS erakunde hau sortu zenean zer egiten zuten? Ikusten zen, zeudela gizartean era desberdinetako familiak, batzuk maila sozial altuagokoak, beste batzuk baxuagoetakoak eta behartsuagoak, ez? Orduan, maila sozial altuagoetan kokatzen ziren familia horietako emakumeak erabiltzen ziren voluntario bezala, edo biltzen ziren eta formatzen ziren voluntario gisa, behar izana zuten familia hauetara joateko, ulertzen zelako halako maila eta hezkuntza kultural, maila kultural, hezkuntza maila altuagoak izateagatik, familia behartsu hauei lagundu ahal zietela. Argazkian ikusten da adibidez, familia bat, Ingalaterrakoa eta txapela edo, sombrero hori daraman emakumea izango litzateke, klase sozial altuagoko familia batetik datorren emakumea, voluntario gisa hauekin lan egitera. Baina, voluntario guzti horiek biltzeko, formatzeko, jarraipen bat egiteko, babesa emateko behar dutenean, eta zeuden ere, entitate honek kontratatutako profesional batzuk, Eta esango genuke profesional horiek izan zirela, gizarte langintzaren baitan gainbegiratzea egin zuten lehendabiziko pertsonak edo, Hauek arduratzen zirelako, alde batetik bildu voluntarioak, beste alde batetik formakuntza bat eman, antolatu guztia, nor joango da zein familietara, zailtasunak baldin badaude elkarrekin errebisatu, hausnartu, eta Orduan, lehengo zantzuak gainbegiratzearenak garai horretan eta entitate horren baitan aurkituko genituzke.
Izen ezagunetara pasatzen baldin bagara, hauek ere aski ezagunak, ez? Octavia Hill, Ingalaterran, Mary Richmond estatu batuetan, hauek izango lirateke, gizarte langintza profesionalizatuaren aintzindariak eta lehen dabiziko gainbegiratzeak, bai, hauengan ikusiko genituzke lehenengo zantzu horiek gainbegiratzea egiteko. Orduan, lehenengoarekin hasita, Octavia Hillek adibidez, zeukan lema bat, eta zen limosnarik ez laguna baizik, ez? Berak ulertzen zuen, halako erakutsi dizuetan argazkian bezala ikusten den moduan, ez? Voluntario batekin harremana izatea familia batek, eta behar izana duten egoeran kontatu ahal izatea halako pertsona batekin, eta asko gehiago laguntzen zuela limosna emateak baino. Eta orduan, zentzu horretan, berak prestatzen zituen eta antolatzen zituen voluntario horiek. Orduan esan genezake, lehengo gainbegiratzearen zantzuak ikusten ditugula, beraz zijoalako, berak sinesten zuen lema hori kontuan izan da, voluntario hauek prestatzen eta babesa ematen, beraien lanean. Mary Richmondera salto egiten baldin badugu, hau ere ezagutuko duzue, oso ezaguna da bere lana, el diagnóstico social, eta bertako aurkibideari begiratzen baldin badiogu, ikusiko dugu, badagoela atal bat, aipatzen dena, los riesgos derivados del estado de ánimo de quien reflexiona, edo lanean, hartatzen, dabilen gizarte, kasu honetan gizarte langilearen egoera animikoak inporta duela, ez? Eta hori ondo egotea beharrezkoa izango litzatekeela ondo lagundu ahal izateko. Orduan, hemen ere lehengo zantzu horiek ikusten ditugu. Eta hortik hasita, gainbegiratzeak itzelezko garapena izan du azkenengo urteetan, ez? Mundu guztira zabaldu da, ez dugu hitz egiten Ingalaterra edo estatu batuetaz, ez? Leku guztietara zabaldu da, laguntza asko lanbide askotara edatu da, izan gizarte langintza, psikologia, gizarte hezkuntza, laguntza asko burura etorri altzaizkigun lanbide hoietara, ez? Eta bere diseinu eta kontzeptualizazioan ere, zentzu horretan aldaketak izan ditu. Eta gu pixkat hemen kokatuko ginateke ere, ez? Nola egin dugun, gainbegiratzearen onura horretaz jabetuta, erabili gainbegiratzea ere, ezagutza sortzeko edo ikerketarako tresna bezala. Aurrerago azalduko dizuet horren inguruan gehiago. Orduan, halako bilakaera izan du, adibidez kode deontologikoan, gizarte langintzako kode deontologikoan jasotzen dela gizarte langileek burutu beharreko rolen artean, bai? Eta hemen, salto egingo genuke, esan dizuedan bi esparru horiek ikustera, bai? Alde batetik hezkuntza gainbegiratzea, nola dago gainbegiratzearen kontu hau gizarte langintzako ikasketetan, eta gainbegiratze profesionala. Mundu profesionalean egiten da, ez da egiten, hori guztia ikusiko dugu, bai? Orduan, hezkuntza gainbegiratzearekin hasita, ikusten dugu, adibidez, estatu mailan, gizarte langintzako ikasketa planak begiratzen baldin baditugu, guztietan praktikum irakasgaia jasotzen dela. Orduan, praktikum irakasgaiak gainbegiratzearen zentzurik administratiboena egingo luke, baina ja badago hor presente gainbegiratzearen kontu hori, bai? Praktikum delako irakasgai honetan egiten dena delako, ikasleak beraien praktikaldian egiten ari direnaren jarraipen bat, bai? Eta, izan daiteke lekua, zailtasunak edo izan ezkero, bertan partekatzeko. Baina badaude unibertsitate batzuk, eta hoien artean gurea, eta bigarrena, estatu mailan behintzat izango litzateke Errioxako Unibertsitatea, apostu egin dutena eta jarri dutena, edo eskaintzen dutena, gainbegiratzea irakasgai espezifiko bezala. Orduan, badaukagu praktikuma, baina badaukagu ere irakasgai konkretu bat, gainbegiratze espazio bat eskaintzen diguna. Orduan, hau nola sortzen da? Dakizuen bezala,
gizarte langintzako ikasketak hasiera batetan eskola baten baitan eskaintzen ziren, gero diplomatura bat izatera igaro zen, nik ikasi nuenean adibidez diplomatura zen, eta hortxe genbiltzan ja Bolonia plana etorriko zela, eta horri ireki zen, Bolonia plana badakizue Europar Batasunak bultzatutako plan bat izan zala, goi mailako ikasketak eta unibertsitateko ikasketak Europar kontestuan bateratzeko nahiarekin edo, ez? Eta orduan hor ireki izan eszenatoki bat, non hausnartu ahal zitekeen, orain arteko ikasketetan jasotzen zen horretatik zer mantendu, zer agian kendu behar zen, eta zer faltan botatzen zen, ez? Hausnarketa eszenatoki horretan akademikoak egon ziren, baina baita ere profesionalak, eta beste gauzen artean ikusi zen gauza bat izan zen, beharrezkoa zela gainbegiratzea irakasgai espezifiko bezala eskaintzea. Eta orduan, 2010-11tik aurrera badaukagu irakasgai bat, gurean izendatzen dena, hezkuntza gainbegiratzea eta etika profesionala. Orduan, irakasgai hau berezia da, guk izan alditugu batik bat azken urteetan euskerako lerroan, igual 100 edo horren beste ez badira ere 80 ikasle, gaztelaniazko hildoan 40 edo hortik ibiltzen da, ez? Baina ulertzen dugu irakasgai hau eman ahal izateko konfiantza giro bat sortu behar dela, ikasleak animatzeko beraien praktikagunean izan duten zailtasunezko egoera beste batzuekin partekatzeko, eta orduan, eskatu zitzaion unibertsitateari mintegi formatuan eman ahal izatea irakasgai hau, eta gehienez 25 pertsonako edo 25 ikasleko taldeak izaten ditugu. Orduan, zer egiten da espazio hauetan? Praktikaldiaren jarraipen bat egiten da, hausnarketa, ikaskuntza, graduan ikasitako ezagutza teoriko, metodologiko eta etikoak kontrastatzeko espazio bat bezala erabiltzen da, rol profesionala eraikitzeko prozesuan eragiten duten elementu psikoafektiboak partekatzen dira, aipatu dugun bezala, sistema berdina da, ez? Esparru profesionalean irekitzen diren bezala espazioak, profesional desberdinak, 8-10 profesional batu eta aurkeztu ahal izateko bakoitzak normalki egun batetan edo egun berdinan agian 2 pertsonak, baina beraien eguneroko praxi profesional horretan gatazkatsua, zailtasunezkoa iruditu zaien egoera hori aurkezteko aukera, klasean ere gauza bera egiten da, ez? Saio bakoitzean ikasle batek aurkezten du bere praktikaldian halako dilema edo eragin dion egoera bat. Eta orduan gero, taldea lanean hasten da, hausnartzen da, aurkeztu den egoera horren inguruan, eta ahalegintzen gara, bestelako ikuspegi bat lortzen, edo, hasieran esan dizuedan, goitik edo bestera batera begiratzea egoera horri, beti ere bilatu nahian, egoera horrek hainbeste ondo ez eragitea, bestera bateko horrekoloke bat ematea, eta, ondo ez hori horren beste sentitzea lortzeko. Orduan, aztertzen hasten baldin bagara, nolako balorazioa izan duen irakasgai honek, jakingo duzu ziurrenik unibertsitate kontestuan irakasgai bakoitzari pasatzen zaiola olako ebaluazio horri bat ikasle guztiek edo klasera datozen guztiek betetzen dutena, item desberdinekin, eta gero bat ezbesteko bat ateratzen da, ez? Orduan, baditugu datuak 2011-12tik aurrera, urteren bat falta zaigu hor COVID kontestuan eta irakasgaia, badakizuen nola ibili ginen COVID kontestuan, eta orduan ebaluazioak bestera batetara egin ziren, ez? Baina, ikusi alde zuen moduan, gogo betetzea 5 puntu izaten dira topea, eta bada oso handia, ez? 4,6, 4,5, 4,2, urtez urte beti 4tik gora egon da, gogo betetze orokor hori. Eta bataz bestekoa urte guztiena 4,4an kokatzen da. Orduan, honek ja zerbait esaten digu, ikasleak hain eroso sentitu baldin badira, apur bat hasi gaitezke pentsatzen, beraien burua zaintzeko espazio bezala ere
bizi dutela, ez? Baina hori hobeto ikusteko, goaz ikustera ikasle desberdinek egin dituzten aportazioetara irakasgai honen inguruan, bai? Erderaz utzi ditut, gazteleraz, eratortzen delako guk egindako publikazio batetik, bai? Publikazio horretan nahi izan genuen ikustea injustu horixe. Bai hezkuntza gainbegiratzeari lotutako irakasgai honek eta baita ere gero hitz egingo dizuedan gradu ondokoak, gainbegiratzearen ingurukoak, nolako ebaluazioa izan duen ikasle eta profesionalen aldetik, bai? Orduan, numerikoa ez ezik, ebaluazio kuantitatiboa ez ezik, kualitatiboa ere aztertu genuen. Eta orduan, hemen ikusten dezuen modura, bada negritatara mugatuko naiz, ez dakit eta gero denboraz zer moduz joango garen. Orduan, egon dadin gero tarte bat ere zue galdetzeko edo komentatzeko. Batek honela esaten du, ez? Hemos construido un espacio seguro donde hemos podido cuidarnos entre nosotras. Geure artean zaintzeko espazio bat sortu dugu. Esta asignatura me ha aportado seguridad y confianza, bai? Berriro autozaintzarekin lotutako segurtasuna, konfiantza agertzen zaizkigu. Eta horrela, eta ikusita ere, irakasgaiak nolako arrakasta zuen, 2021-22an, 10 urte beranduago, martxan jartzen da, esan dizuedan gradu ondokoa, bai? Gainbegiratzea gizarte ekintza testuinguruetan. Amaiak esan duen bezala, ni gradu ondoko irakaslea naiz, baina ikasle ere izan naiz. Aurreko kurtsoan ikasle izan nintzen, hemendik ikusten ditudan aurpegi batzuekin batera. Eta, bueno, gradu ondoko honek prestatzen ditu profesionalak gainbegiratzean, bai? Prestakuntza ziurtatua eskaintzen du honetan, eta gizarte langileak gainbegiratzaile rol profesional horretan prestatuta gelditzen direla ulertzen da gradu ondoko hau egin ostean, bai? Orduan, honetan ere, balorazioak aztertuta, egia da guk publikazioa egin genuenean edo ikerketatxoa egin genuenean nola zijoan balorazioa bai irakasgaiarena, bai gradu ondokoarena, oraindik lehenengo edizio bat bakarrik egin zela, baina, item desberdinen inguruan galdetzen genuen ere gradu ondokoan, 5 puntutik erantzun ahal zitekeena, eta ikusten duzue hor ere guztietan 4 gorako puntuazioa, eta batez bestekoa 4,7koa izan zala. Eta berriro ere, pasatzen baldin bagara, profesionalen hitzak aztertzera, aipatzen dute, ez? Me he sentido muy cómoda, escuchada, comprendida y respetada. Ulertzen dute gainbegiratze espazioa como un entorno de ayuda y de acompañamiento, esango genuke. Me he sentido cuidada en todo momento, me he sentido recogida, cuidada y reforzada, bai? Orduan, erakusten digute gradu ondokoan ez da bakarrik teorikoki ikasten gainbegiratzea egiten, baizik eta gero ere hori ez, daude saio presentzialak gainera, online egon zan ere pasaden edizioan, baina gainbegiratzea bera martxan jartzen da eta egiten da, ez? Eta orduan, profesionalek hitz hauek esatean, ikusten dugu oso lotuta dagoela gainbegiratzea, tresna hori, norbere burua zaintzearekin, ez? Valorazio positibo hauek ikusita, kuantitatibo zein kualitatiboak argi ikusten dugu ongizatea bermatzeko espazioak izango liratekela, ez? Norbera zaintzea ahalbidetzen dutenak. Eta orain salto egingo genuke gainbegiratze profesionala edo esparru profesionalean gainbegiratzea nola ematen den ikustera, bai? Orduan, esango genuke, ikasketetan baino beranduago agertzen zaigula edo jartzen dela martxan, oro har, gainbegiratze espazio hauek, bai? Eta desberdin, entitate guztietan, gizarte langintza egiten den erakunde edo udaletxe edo guztietan ez da berdin ematen, bai? Batzuek bai egiten dute apostua, beste batzuk ez. Batzuen apostua ere da muturrekoagoa, beste batzuk agian apostu txiki bat, bai. Honen atzean zein arrazoi egon daitezke? Orain dela urte batzuk arte behintzat, esan genezake erakundeek gainbegiraketa ez zutela prestakuntza, etengabeko prestakuntza bezala eskaintzen, gainera formakuntza horiek aurrera eramateko gainbegiratzailerik ere etzegoen, ez?
profesionalen aldetik, gainbegiraketan formatzeko eskaera ere zan baxua, ez zutelako ezagutzen horrek beraien profesiorako izan ahal zuen onura, bai? Orduan, gu guzti horretaz jabetuta ere, pixkat kontestu horretan jartzen dugu martxan gradu ondokoa, bai? Gabezia hoiei aurre egiteko nahian. Eta horrela, burutu izan dira bi edizio, 2021 eta 2022koa, 2021-2022 eta 2022-2023koa. Bai, hor ikusten dituzue argazkiak parte hartzaileena. Aurtengo kurtsoan ez da martxan egon, baina hurrengo kurtsora begira, 3. edizio bat egiteko asmoa dago, dagoen eskaria handia delako. Eta gradu ondoko honetatik abiatuta, eratortzen da, hor ikusi dezakezuen liburu hori, bai? Supervisión hacia un modelo colaborativo y transdisciplinar izeneko liburu bat kaleratu genuen, 2023an, eta bertan, 40 profesional eta akademiko baino gehiagoren ekarpena jasotzen da, bai? Gradu ondokoaren bueltan parte hartu duten profesional hemen gehiago izango litzateke akademikoak, baina, badaude ere, era guztietarikoak, bai? Eta gero, badago beste bat bidean, bai? Beste argitalpen bat bidean dagoena, eta hau izango litzateke supervisión, voces que colaboran para superar visiones. Gogoratu hasieran esan dizuedan adiera hori, superar visiones. Eta hemen zer jasoko dugu, gehiago gradu ondokoan parte hartu duten profesionalek, gainbegiratze espazio horietan landu dituzten egoerak, bai? Lan idatzi bat egin behar izan zuten honen inguruan, eta interesgarria iruditzen zaigu lan horiek publikatuta egotea, ezagutza sortzen jarraitzeko balio digutelako. Orduan, hau 2024an aurten publikatuko da, Nau Librez editorialaren eskutik. Eta hemen pasako nintzateke hitz egitera, lehen aipatu dizuedan, ikerketa ekintza parte hartzailea gainbegiratzea eredu honetaz, bai? Orduan, irakasgaia martxan jarri, gero beranduago posgradua martxan jarri, eta horrekin paraleloan edo, hasten gara pentsatzen ez, ikerketa lerro bat martxan jarri alzitekeena, gainbegiratzea ikerketarako tresna bezala erabiliz, eta hasten gara, pixkate justifikazio lan bat egiten nola eta, ez? Eta orduan, egiten dugu batura hori, ez? Gazteleraz IAPS izango litzateke, ziurrenik igual idatziz gehiago ikusi dezue hori, Investigación, Acción Participativa, Supervisión. Eta, euskeraz izango litzateke hori, ikerketa ekintza parte hartzailea eta gehitzen zaio gainbegiratzea. Eta honekin zer lortzen dugu? Gainbegiratzearen bidez, ikertzea, ez? Espazio horietan ari garenean komplikatuak edo zailtasunezkoak suertatu diren egoera horiek aztertzen, hausnartzen, agertzen zaizkigulako gako batzuk gure praxi profesionala hobetzera eraman algaituztenak, bai? Orduan, nola egingo genuke, edo nola egiten dugu ikerketa eredu honen bitartez? Ikerketa talde mistoak sortuz. Alde batetik akademikoak egoten gara, baina baita profesionalak, ez? Euren egunerokoan, gizarte langile profesio horretan dabiltzanak. Eta modu kolaboratiboan, bilatzen ditugu, ahalegintzen gara bilatzen, praxi profesionala hobetzeko gakoak. Orduan, honen adibide bezala, aipatu aldegu, Vitoria-Gasteizko gizarte zerbitzuekin egindako ikerketa bat, bai? Gizarte zerbitzuetako gizarte langileekin batera egin zan, hor parte hartzaileak ikusi algaituzue. Ikerketaren iraupena 2018ko irailetik 2020ko martxora izan zan, eta bertan parte hartu zuten 9 gizarte langilek eta gero geunden unibertsitateko 4 irakasle, bai? Eta orduan, zer egiten genuen? Hilean behin batuta, 9 gainbegiratze saio burutu ziren, 9 gizarte langile izanik, bakoitzean gizarte langile batek aurkeztu zuen berari bere praxi profesionalean zailtasunezkoa iruditutako egoera bat, zailtasuna, zalantza, dilema, gatazka, galdera eragiten diona. Saio guztiak grabatu egiten genituen eta transkribatu ere bai.
uste genuelako horrek erraztu egiten zigula zailtasun nagusiak detektatzen joatea, ze askotan egoera desberdinen baitan behar edo ondoez berdinak hautematen genituen, ez? Eta horretatik abiatuta hobekuntza proposamenak egin genitzazkeen edo ikusi ahal genituen, ez? Eta baita ere eskatzen genien profesional bakoitzari saiora, berari aurkeztea tokatzen zitzaion saio horretara etorri aurretik etxean lantzeko dokumentu batetan idatziz bere egoera. Gero, saioan, berak aurkezten zuen, hor hausnarketa era kolektibo batetan egiten zen, eta horrekin zijoan gero profesionala etxera, eta bueltatzen zen bere dokumentu horretara, eta saiotik jasotakoarekin bermoldaketa bat egiten zuen, ez? Eta orduan, honetatik ere, publikatu genuen, hauxe, pantailan ikusten dezuena, Supervisión en Trabajo Social, una metodología para el cambio. Eta hemen parte hartu zuten, ikerketan aritu ziren 9 gizarte langile horietatik 8 animatu ziren, eta, liburua norbaitek baldin badauka, jasotzen dena da, gainbegireketako ahotsak, eta gero bakoitzaren titulua, kezka, zalantza edo zailtasun desberdinak zirelako bakoitzak mahai gainean jartzen zituenak, eta hau 2008an publikatu zen. Ahaztu zait izatea? Hemen aipatu dizuedan beste liburu honetan dagoela, aurretik irakasgaia, hau da, hezkuntza gainbegiratzea eta etika profesionala irakasgaia eta gradu ondokoaren balorazioa egiten dugun artikulu edo publikazio hori, bale? Bale. Eta hemen ere, ikusten baldin baditugu, behin ja, profesional bakoitzak bere lanketa egin, saioan aurkeztu eta gero berriro bere dokumentura jun ostean egindako berrantolaketa edo lanketa atalera joaten baldin bagara, askok ere azpimarratzen dute gainbegiratzea autozaintza bermatzeko espazio bezala, bai? Hemen izenak daude jarrita, liburua kaleratuta dagoelako bakoitzaren izenarekin, eta batzuek hemendik zaudete, orduan ez beldurtu. Eta, adibidez, batek komentatzen digu, ez? Loinaz Garatek, asumir la importancia del autocuidado, berari balio izan zion hori, ez? Garrantzi horretaz konturatzea, ze beharrezkoa den ondo zainduta egotea norbere burua. Mónica Hernando, poner en valor la importancia del autocuidado, berriro bai, personal y profesional, barkatu. Mónica Hierro, buscar alternativas que ayuden a cuidarnos, eta alternativa horien artean, esos espacios de cuidado y aprendizaje tan necesarios podrían ser espacios de supervisión, bai? Osea, ulertzen dute, norbera zaintzeko espazio bezala oso baliagarri izan ahalko liratekeela gainbegiratze espazio horiek. Eta azkenik, Zurine López, he valorado aún más la necesidad de espacios de autocuidado y supervisión profesional, berriro ere garrantzia horretaz jabetu da, gainbegiratze espazioak izateko. La necesidad del autocuidado personal y profesional, deberíamos poder contar con supervisión de casos y de equipos. Ikusten du garrantzitsutzat bere jardun profesionalean halako espazioak izatea edo hoiekin kontatu ahal izatea, eta orduan garbi gelditzen zaigu honetatik ere nola autozaintza burutzeko oso garrantzitsua edo baloratua den tresna bat bezala agertzen zaigula gainbegiratzea. Eta azkenik ja pasako nintzateke ardatzetara, bai? Orduan, esan dugun bezala, nola bakoitzak ekartzen duenean halako zailtasunezko egoera bat, guk horiek aztertzeko proposatzen ditugu 6 ardatz, bai? Testu inguru eta erakundearena, tekniko-metodologikoa, intrapertsonala, interpertsonala, epistemologikoa eta etiko-ideologikoa. Orduan, hemen orain ez naiz hartuko bakoitza aztertzera, baina bai esan, naiz eta fokoa intrapertsonalean jarriko dudan, autozaintza kontestuan gaudelako,
Intrapertsonalean gertatzen den horrek ere gainerako ardatzekin batera elkarlanean hartzen duela bere zentzu osoa, ez? Baina, esaten nizuen hasieran ere, ez? Gainbegiratzea erramienta bezala erabilita ulertzen dugu dela erramienta bat atera ahal izateko gakoak praxi profesionala hobetu ahal izateko, baina praxi profesionala hobetzearen zati bat izango litzateke autozaintza horretan indarra jartzea eta bar, ez? Eta orduan, justo intrapertsonalak hori da lantzen duena, ez? Testu inguruta erakundearena kontutan hartzen baldin badego adibidez, ez da berdina egoera bat planteatzen ari zaigun pertsona hori zein testu inguru ekonomiko, kultural, sozialetik datorren eta zein erakundetatik, ez delako berdina elkarte batetan lanean egon edo udaletxe batetan lanean egon. Eta orduan, batzuetan badaude hor, erakundeak izan ditzazken araudiak, proiektuak eta bar, aurkeztu den dilema horretan laguntzazkoak suertatzen direnak eta beraz agian ohartzen garenak espazio horretan erabili behar ditugunak edo erabili alditugula ondo ez hori gutxitzeko edo alderantziz, oztopagarriak suertatzen zaizkigun araudiak edo protokoloak edo gauzak, ez? Tekniko metodologikoan ere, antzeko zerbait izango litzateke, pixkat txipa jartzea, zein teknika edo zein metodologia ezagutzen ditugu guri hainbeste eragiten ari zaigun, edo zailtasuna eragiten ari zaigun egoera honetan aplikatu ahaldegunak pausuak aurrera egiteko edo bidea errazteko edo kontrara, ez? Badago igual gu gauden lekuan edo gure lan egiteko moduan zerbait metodologiaren bat martxan oztopatu egiten diguna aurrera egite hori. Epistemologikoa, badaude teoriak, ekarpen, beste herri batzuetako ekarpenak edo beste egile baten ekarpenak lagundu ahal digutenak gure egoerari bestera batera begiratzen edo aplikatzen teoria hori eta nolabait pixkat buelta ematen eta ja ez ikusten hain ondo ezgarri bezala. Hola bakoitzarekin joan naiteke, baina uste dut autozaintzaren kontestu honetan intrapertsonala zaigula interesgarriena, ez? Ardatz interpertsonal edo pertsonaren barruko edo baitako ardatz honek aurkezten dugun zailtasunak edo gatazkak pertsonalki eta gure jardunbidean, gure funtzio sozialean zein identitarioan nola eragiten digun adierazten duelako, bai? Zein alderdik ahalbidetzen digute aurrera egitea eta zeintzuk oztopatzen digute, ez? Nola eragiten dio pertsonalki profesional bakoitzari aurkeztutako egoerak. Ondo ez pertsonalik sortzen aldio, antsitatea, beldurra, tristura, frustrazioa, alakorik sortzen da, eta zer egin dezakegu buelta bat emateko, ez? Orduan, hortik aterako genituzke, hausnarketa horretatik, norbere burua zaintzeko gako oso garrantzitsuak. Eta besterik gabe, nire aurkezpena onaino izango litzateke, eskerrik asko guztioi, ez dakit oso errepikakorra suertatu den edo ulertu den, baina norbaitek galderak, zalantzak izango balitu edo besterik gabe zerbait partekatu, hausnartu nahiko balu, denbora baldin badaukagu bintzat.